Udala nire ganatorri zanean, niretzako kriston erronka zen. Azkenik, ni ez naiz aditua Alejandro Noboran, ezagutze dut nolabait, baina ez naiz aditua. Eta lehenengo izan zen bere estudiora jutea. Eta bertan, sorpresa handiena izan zen ikustea berak zeukan hainbeste obra zintzilik bere paretetan. Eta nolabait idea izan da, edo horrek eman zidan idea, bere gustokoenak edo ekartzeko honea. Hori izan da pixkat, nolabait bere aukerak eta errespetatzea, ez? Hor zeuden bere gustokoak, hoxe ekartzea izan da pixkat idea. Ni saiatu naiz ekartzen, han ere bazitun pieza handiak, baina niretzako sorpresa izan da hainbeste obra ikustea, eta ezakit, nolabait ere iruditzen zait bere obra honenetakoa dela hau, ez? Eta hori nahi nuen, jendeak ere hori jasotzea, ez? Maila aldetik baino ikustea kantidadea, zenbat zeuden eta ze sakontasuna duten denek, ez? Honek matezian aukera ekartzean ditun lau handi betetze zen, ez? Eta asmoa zen hori ahalik eta gehien erakustea. Hausturako taldea gaur taldea izan da, baina urrek ere ia urte berean egin zuten, ez da urte berekoa, urte bat lehenago egin zuten beraien taldea, eta nolabait ere bazan haustura eta urrekoakin, ez? Maila hortan esan lehike, bai Tapia, Bizkarrondo, Grazenea eta Arozenak egin zutela pixkat hausketa hori edo aurreko gauzekin. Natura konstante bada bere lanetan. Bai ikusten da paisa urbanoa, bai ikusten da figura, hainbat gauza lantzen zituen, baina beti zeon jun eta etorri bat naturan, ez? Eta jun etorri hortan enfokea ere aldatzen zen asko, ez? Batzutan da oso enfoke zabala, oso urrutiko irudik, esango dugu, paisaia oso zabalian, eta batzutan da oso gertukoa, ez? Zoom bat ere badago, ez? Baina beti dago natura, beti dago tartekatzen du denbora guztian. Dudarik gabe, ginean jaio eta bizi izanak markatu zuen, ez? Oria ibaiak, batez ere Orio eta Usurbil arteko herribera horrek, ez? Eta hori ateatzen da, beti ikusten da, konstante bat da hori, ere konstante bat da bere lanetan. Tematika, izatea tematika abstraktuagoa edo zehatzagoa edo natura edo urbanoagoa edo eta beste gauza da teknika. Eta ez nuke jakingo definitzen. Katalogoa egin dudanean zalantza handik eduki ditut, ze dago fetxatu gabeko obra ere badago. Eta batzutan nik 2006an kokatuko nukeen kuadro bat, konturatzen ez dela 2000 edo 1980koa, ez 1980koa. Orduan, nik uste teknikoki ere atzea eta aurre asko egin zitula. Ez dela, batzutan ikusten da garapen oso teknika behan, garapen oso zehatza, eta kasu honetan ez, dominatzen du teknika bat, egiten du pauso bat aurrea ezateako nolabaitea, aldatzen da, gero bueltatzen da berriro, orduan, oso zaila definitzea hola. Ja zehatz sartuta hortan, oso zaila iruditzen zaitola. Bai, bere estudioan eskultura bazeon. Berak esaten zuen, ikusi dut reportaien batean edo, azken urtetan igual pintura bezain beste garrantzi eduki dula eskulturak beran, baina ez zeon hainbeste obra bertan, eta nire personalki pinturak interesatu zitzaidan, ez? Hemen ekarri dut eskultura txiki bat da ona paretetan jarria, baina ez diotola jarraipen handik egindik eskulturan. Badakite eskultura publikoa dula, ginen bertan ere badagola bat, baina ez nuke jakingola. Naturali lotuta dagoela bai tematikoki, egurra erabiltzen dula, burnia erabiltzen dula, baina ez ditola ni zehazki ezagutzen bere eskultura. Erakusketa hau prestatzea izan da nolabait ere gertuagotik bizitzea bere pintura. Eta izan da izugarrizko sorpresa. Niretzako izan da maila batean deskubrimendu bate bai, harrigarria da, baina nik Alejandro Nobra oso azaletik ezagutuet,
Eta honek bai eman dit aukera ikusteko, ez dakit, obra askoz gehiago, sakonago, denbora gehiago hartzeko, disfrutatu dut pilo bat. Gustatu zait asko egitea.